jarraitzek bideoa ion dago da soamen sartu zara, ikusteko bideoa posposik, eta realidad da megoz. Duatroiko ligia gero gauzatxo bat hartu dugu. Ontsa esplikako. Hori. Bueno, gaur kanala bueltan do, Hondarribiko triatloiaz, zabengoz, Centeno community manager, Neu, Lander Filo, eta Ibaitxu, ahí estamos, Hondarri irabilan, guk info mongo dana erakutziko da hona esplikako zea egon parata, musikia paraten duenean, da aldunean berba tranquil, digo eta bamendik. Vale. Esto se para. Yes. Me está paraten, saben? Falloa, pera gutxi. Engurra la gara. Ez beste batzu gura. Vale. Bueno, a ver, hola, nintzen. Bai, ¿qué tal hiciste? Vale, a ver, bueno, komentako gu, zelan ez, ja eurila ziala. Anola ez. Eta nola ez, jarraite triatloia, eurila azten da. Vale. Ze pasada. Bueno, a ver, Duatloiko ligia, Albacete, ilusionatu ginen, Ciudad bueno, ya, Ciudad Real oso bitxik ikusi dabe. Bai, are... Ikusi zen du. Bideoa esklusiboa izan zen. Baina, bueno, han bideo baten zen, da zanean kendu inberi izan dugu goitxik etorriak una agindu bat etxik, hortxe txiko. Baina, bueno, gero, Albaceteen ez dugu graba askorik. Fokusean ginen. Fokusean ginen, da helburu bat eukagun, eta ez gendun lortu. Orduan, bueno, pizka denporatxo bat hartu du Duatloiko ligia gero buru altzateko barriro. Depresioan sartu ginen. Bai, bueno, gure buruko mamuak inburrukan. Bueno, altzadu burua, da zelan, gainera, ze, lehenengo triatloi temporaldiko, lehenengo kompetizioa. Pasan aztia, bez, ondala bi aste. Venga, Bizkaiko txapelduna. Euskadi. Pedai. Bai, dana. Bueno, hori, Euskadiko txapeldunak, ziki ondo hasi du temporaldia triatloikoa. Eta gaur, Hondarribin, bueno, favorituak, Aizpu, Larre, Julen. Eta hori, igual... Top 1, 2, 3. Top 1, 2, 3. Ikusiko da, ez du nahi... Ez du nahi mufa, baina alda izan. Así que hori, gaur be gauzatxo datoz, barrio be erakutziko nortu egin, eta Ibaitxuk esan gaitxu, ez esan gaitxu Ibaitxuk, ez dakila, hori izan gaitxu. Así que hori ze. Ez dakila, zelan ez da benira basiko garraitzeka. Efectivamente. Así que hori, gaur Hondarri itxik, bideotxua, bueltan garraitzeko kanala, da... Vamos a darle. A ver, konturatu gara ez daula saldu Duatloiko ligan zeba zelan esan duzan lortu gure helburuak edo eze pasaiakun. Da, a ver, izan zen, básicamente, Ciudad Realen gelditzu ginela punto gitxira, primera joteko. Close, egon zen, gauzia. Da orduan Albaceten dana erabakiko zen, ze han postuako txan punto gitxo balizu itxuz, da hori ze. Orduan hori jakinda, bantzun ginen, da... Motibatasun ginen. Da erun gendun, Golpe de realidad. Golpe de realidad. 5 cascos hecho sub 15. Esagoz top 20 en vez. Da bueno, horre zapatuan, alda esan, zapatuan galdu gendula aukeria primera joteko. Ze, bueno, ez gendu zanen karrea ikonenak, asko kezaren eukieguna, gero sorte txarra bai. Aparte hori beste ekipuak hori hemen, biziko karrerak berrepente. Hori de repente. Da, bueno, ze batera geldizu egin, 19 punto. Bai, gero domekan ondoen gendun. Gero domekan, esan gendun,
ondik alda, ez da ize. Botiga ginen barriro, da ojo, ojo esala nahi urrun. Baina ez gendu lortu. Da horra etxik bizkat desulio zen eta ez gendu graba gehiago ja, da ez eban materialik ioteko YouTubera. Horra etxik ez dugu graba ungo gunetan. Da bueno, hori xe. Da gero bai, komental dugu, ja oitxuri dala, kompetizioa da honean, buskutu adetxia. Nik endot... Igual esan entera, baina dano gauz kalbo, zai. Bai, ditu. Ontsa ikusiko zuen jentia. Ternofloa ja espektakuloa eta Iba itxukiztoko, baina helduko jako. Nik aurrendo, Martineki baina neuri, nik Martineri. Da honepe bai, bakarrik honek ez da lan erakutsi, zeriako buskun con corazón roto. Es que grabati erabakiat. Daki zen erabaki, hau hori da, Landersfield anfitriona. Da punto. Cristo lento nada. De hecho, Dolan. Wow. Todo clínico, Lento. Bueno, no también da el lugar y la onda arriba, ¿no? Explica nortu da Oskarreran. Kaskua. Txeko asko. ¿Me explica? Explica nortu zen karreran, txo. Hone super espina da. Sara dao kadete moura. Eta berez mara bai amiko zo, baina konfundi izan da opening dao. Ze opena be super espina dauke. La punta más formal de Garre. Mara, Laida eta Maia Euskal. Horro nago zitxoten, Sara Leonato nesketa. Kadetikan. Caliente cuando la toco, cremita de vainilla con coco, quietecita como una foto, si le doy un beso quiere otro, y la miro y le brillan los ojos, yo te quiero comer como antojo, si no es contigo pues estoy solo. Vengoz, linea de salidan, Bestia ya berotzen. dan elbizin etorri da, txalotzekua. 80K. Bestia gordoz berotzen. Eta ja... mutilak hasiko dizontxe. Eta ben Ikerza debutantia. Lagarto. Bat eskuta da, gero izan. Zate explika ze pasadan. 9 minutxo azteko. Baina eta lagun darrazen. Ez dakit nun itxi hori. Hartu zeue. Ya kolokate, no sabes. Mesedez. Dale, dale, dale. ¡Papardo! Cuando la toco siento lo más en su cuerpo. Tú vas a ser mía, tú verás. Esa notita súbela. Cuando la toco siento lo más en su cuerpo. Abuelo lala, la piel le erizo y le sale la ala. La llevé a fumar al frente de la playa y yo sentía que sus ojos me hablaban. Y nos metimos para el agua. No somos sexos, pero aquí estamos dando tabla. Yo le tiro cuando estoy por el área. Para la arena lo puto en el escenario. En una mata debajo de la palma. Estamos quemando en hoja de palma. Le puse el bronceador en la espalda y las manos bajaron a la nalga. La miro y le brillan los ojos. Yo te quiero comer como antojo. Si no es contigo, pues estoy solo. A ver, urten da ja baineskak eta bai mutila guretatik. Ikusiko zen duen klipak. Bai. Da horixe, papardo Papardo, txetada extrema. lehen uretatik urten da.
Besteanak bertan be, bai, oza... Bai, txe, 10 segundoko tartia. Top 10-ean igual hori urten diz garraitzeko 5-6. Bai. Edo zer. Claro, nesketan Nikole, bigarren grupuan. Osa, que etxe todo jaz por ahora. Da gauza eta konturatu naz, bai. Nien oprenua, orka, motxila dan eta gozenak, orka. Aizfu orka, urkoai orka, Julen orka, nire nitza orka, honepe bai erosiko dabe orka, papardo orka, lalen urten aurretatik. Ez da hitz, igual, Plantean, bida, no? nik hortze izte. Ibai, hori zer da, orka bat erosi bideula. Bai, no. Nik tatuak emotot. Zeren bokadioa da. Tortilla francesa. Aizpu dator! Tú vas a ser mía, tú verás. Esa notita sube, súbela. Cuando la toco, siento la humedad en su cuerpo. Tú vas a ser mía, tú verás. Venga, va, Esa notita sube, súbela. Cuando la toco, siento la humedad en su cuerpo. En su cuerpo. En su cuerpo. Mira, ando con una amiga. ¿Qué tal ella va ahí? Ya está abajo. Pentsaba musika apurtuko ala. Ja. Han daukau gaurko favorito. Ez da favorito, ya irabazi da dela. Ahí está. Martin, lehen horion gara berbetan, kotxian, kortiari buruz. Eta funtzionen dau. Parece amengo degradoak. Bez. dago. Ekapen erotorrean. Erakutsi txapelatxo. Vamos. 4, Nuevo 4. 4 filipinos. Broma, hori, jatziko. Se mataos. Hori, moda. Da taldeka behi win. Hasta ahí. Hemen goz, ondarri ditria maitxu da, da on kontan gotzu gue. Zeran jundan. Iziko zein den podimeko bideutan, karrerako bideutan, nahiko arrasa da, no? Aizpu gola endau, non general danak, nota da bizin, ondo da bizela. On berri hau eta lekitxera, da mantxuara goiaz. Aher lekua da. Bueno, jo da, nia leku da. Bai. Ikusi hori. Zu zer esateko? Zein be, espektakuloa, taldekare lehenko, podiumian bi garraitzeko, hirugarren bat altzaren hon? Bai. Baina, hori xauko garraitzeko esateak, ez? Nolako, pantxira pasen izela, alarri, belaunka, temoto, tipo batek, betaurrekoa jauziako zelakoak, kurtzen jako lako. Bueno, gano paseko hori, dale hori. Baina, osamenaren parte da. Ya está. Da lehen dune ondara bide hasieran. Hau klabe izan da, Oso klabe izan da. Eta, zaharra ez da dena etxaten nolan. Paloak garrik izten. Esto es... Zaharra. Kajate onda, te lo juro. Zina esazen grabaten gauza esateko, justo hori pasaba, bueno. Bajatu volumena. Gauza jakin diotia zuek. No, berritxiko jaiak ze, berritxiko jaiak ze. Txukiko bala. Bai! Zer? La chilea. Épico.
Gero lekitxo heltzen diren abixango da. Egon da, zamen pentsaten, txeko kotxean zabatua. Taldeka irabazi du Hondarribin, bi sartu duz podiumian, da, gogara hor taldean, giroa, itzala, ontsu gara mantxuara, dano batera, pasako superondo, da, egon da, zabatua. Ez? Garraitzen egon, berdin, soiontzu izan. Ez da illa, mutia. Garraitzen egon, berdin, zoriona. Garraitzen egotia ez da zoriontzu izatea. Osa, zetako izan beste zuzer, garraitzeko albasa izan. Ez que horixe respetzaten. Mame goiaz, soltando patas, atzo igeri lehen urten zanaz. Mame goiaz, ez da motibata doia, zema guatzin ureun. Zeireun bat, teta bat. Da horixe, atzo askarian mantxoan ez gendun graba, baina, bueno, sin más. Hori betikua, betiko txorradak. Da horixe, hain gelditzen da bideua. Da, ez da, itxurrengo bideua, noz izango da. Getari. Zaiz hori komentarizutan itxi bidabe. Venga.